es África. Porque esto es África. Micro, ¿vale? Bueno ba, aurrera zuen abestia. Entzunez daun abestia, aurrera. Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo. Vas a ganar cada batalla, hay que disfrutar algo. ¡Vaya jaleo! ¡Jesús! Bueno. Orain gutxi museoen nazioarteko eguna izan zen eta urretxun badaukagu museo polit bat, mineral eta fosilen museoa. Eta horren harira edo egin zen marrazi lehiaketa bat. Urretxun eta Zumarrako aurrek parte hartu zen ezaketen lehiaketa hortan. Eta hain behar zen, dinosaurio bat marraztu, edo mineral bat, edo fosil bat, edo dana batera. Hainbat lan jaso dira, eta gaurrengo da zozketa bat, parte hartu zuen guztion artean. Lehenengo meni izan da diskofesta divertigarri bat, izan dezu aukera abesteko, dantzaiteko, saltoiteko eta dana egiteko, eta bain zozketa ingo dugu. Segi aurrera. Txalo bero bat, urre lurta lagun dinosaurioei. Eta patxik eta tiburtzio. Zaintzaileak, hartzaileak, ez dakit zer diran. Baina oso gaiztoak aldia dinosaurioak. Bai, oso gaiztoak. Baina zeite haute baserrian. Oio bajan? Bai. Adibidez. Hori egia da? Lagun? Ez. Haze gatezu, ba? Ez erre, ez dute jaten ematen. Ez jateko ez da bete, oso galduta zuek, Zein egin barri zu aldera zuk? Zein da polita? Ez zuen dolertu jokoaren dinamika. Eta bazkaltzeko, lur? Untxiak. Bazkaltzeko untxiak, eta afaltzeko? Behiak. Eta afaltzeko behiak. Beste galdera posible bat. Dinosaurioek baldaukate lagunik. Ez. Ez daukate lagunik? Seguro? Lur hori egia da? Egia da.
Urre? Bueno, pixka baserriko txakurra. Baserriko txakurra. Nola auka izena, Pantxika? Nola auka izena, baserriko txakurra? Tiburtzio, zuek horrazazea? Pintxo. Pintxo, izen originala txakur bat entzat. Dinosaurioak beti oiuta zarata, ikuiluan gordeta, azezala parta, ea egiten duten baserritik hanka, gurekin oso gaizki portatzen dirata, gurekin oso gaizki portatzen dirata. Bueno. Baserriak gordeta, lau urte inguru, urre lurreta lagur, gaude buruz buru, haserre bukatuko dugu guk seguru, gosaltzeko oioak jaten baditugu, gosaltzeko oioak jaten baditugu. Modan jarri gendun dinosaurioen dantza izeneko mugimendu serie etxo bat edo. Gogon daukazue nola zan? Dinosaurioen dantza nola zan badakizue? Bueno, uste berriz egin beharko dugula jendeak ikas dezan, A ber, tirapo musika bizka jartzen baldin badigu, baina denon imarra dantza, Hiru pausa aurrera, eta gero horre azekaldea mugimendu pixkat egin, a ber. Bea, deno batera, Eta lau sari dauzkagu, sari bakoitzari mineral bat dagokio. Alde batetik, lehenengo sariari hemen beran daukagun kuartzo geoda. Bigarren saria, agata uste hemengo daudala, bestela zuenduko diate. Eta apurtu da hau, amonitea, ekarri dute beste ordezko bat, eraz. Besterik gabe, eskatuko diet urre lur eta laguni, beraien esku edo azapar inuzenten bitartez, zenbakiak ateratzeko. Lagunek ateko du zenbakia. 19. 19 zenbakia, zeina dauka? Hor txartela. Bueno, mukizapia, dirua, dana dauka txartela ere bai, a ber. 19 zure izena? Elene. Elene zer gehiago? Agirrezabal. Elene Agirrezabal, gure idazkariak apuntako dizena. Zunengo, sari politia. Alde zupiekin, bai? Eta bere ezakit gainean jartzeko edo. Oso ondo kehatu hemen mesedez. Ea bigarren saria. Lurrek aterako du zenbakia. 18 zenbakia. 18. Zein dauka 18a? 18 zenbakia. Oso ondo. Zure izena? Naia. Naia eta abizena? Naia Garriro Malbar. Hori da, idazkari Andereñoak apuntatuko du. Eta bigarren saria kalzita da. Oso ondo, jarri hemen sari dunekin. Naztu behitugu pixkat. A ber, urrek aterako du. Hori ez, hori bere txartela da. Urdinak ez txubiak hartu. Amaika zenbakia. Zure izena? Jon. Abizena? Bastarrika. Jon Bastarrika. Hirugarren saria. Zuretzako amonitea. Hemengo hau. Kontuz oso oskorra eta kontuz, Zorionak, txalo bero bat eta jarri saridunekin. Bueno, hau tiburtze baterako du. Bi zenbakia. Pozik, goltzara, zure izena? Enara. Abizena? Escudero. Enara Escudero. Zure saria. Agata minerala, baituzte politia.
hori zuela jartzeko. Eskerrik asko. Lehiaketan parte hartu da, baina saririk lortu ez dezuen hori ere, urrengo urtean berriz parte hartu eta marrazki polita bidali.